Erregistroa egin dugu quizizen eta hasiko gara gure lehenengo galdetegia sortzen. Hemen badaukat ni banago nire bibliotekan eta badaukat froga bat egin dut, ez ere gabe, baina sortuko dut bat berria orain. Horretarako, krear, sortu eta egingo dugu kuestionario. Hemen jarri behar dugu izena, jarraiko dugu galdetegia, eta aukeratu behar dugu gaia. Baina momentu batean, nahi baduzue, jartzen dugu otro, beste bat, eta jazta. Vale, hemen baditugu galderak. Baditugu opzio multiple betikoak, lautik aukeratu bat. Kutxe izango da berdina, baina bi aukera egin alditugu edo 3. Rellenar el espacio en blanco izango da, hori idaztea zeo zer. Inkesta bat, ez da izango galdera bat, baizik eta inkesta bat gai bati buruz gero emaitzak izateko. Eta abierto izango da ikasleak idazteko nahi duena. Hemen badaukago diapositiba, baina hori da gela edo ikasgaien virtuala, eta gero ikusiko dugu bestalde batetik. Egingo dugu mota bakoitzeko galdera bat ikusteko. Hasiko gara kon opción multiple, eta hor, betikoa, jarriko dugu galdera bat, eta emaitza posibleak. Hemen beti bezala hauia ezagutze ditugu, askotan erabiltzen ditugulako. Hemen badaukat aukera baitare irudi bat jartzeko. Orduan, erantzuna izan alda irudi baten bidez edo testu baten bidez. Ez bi gauza batera, bata ala bestea. Normalean egingo dugu testuarekin, hemen jarri aldugu beste aukera bat edo nahi badugu, eta hemen explicación de la respuesta, ondo dagoenean zer aterako zaion. Baina hau bakarrik dago doain ordaintzen den berzioan. Horrela utziko dugu eta egingo diogu guardar. Esan behar dugu zein dagoen ondo, 4, hori da ondo dagoen emaitza eta gordeko dugu. Badaukagu galdera bat, egituko dugu beste bat. Nueva pregunta eta izango da kutxa. Hemen jarriko dugu berriro galdera, jarriko dugu adibidez 8x8, eta hasiko gara jartzen emaitzak. Eta hemen jarriko dugu bi emaitza posible. Adibidez, lehenengoa posiblea da, baina hau ere ondo dago. Eta hemen jarriko ditugu txarto daudenak. Hemen izango diogu berriro zeintzu dauden ondo, bi hauek, eta gordeko dugu, besterik ez. Badaukagu bi galdera, beste bat prestatuko dugu. Eta orain izango da, rellenar el espacio en blanco. Hemen jarriko dugu, adibidez, Euskadiko hiriburua, utziko dugu. Idazten ari nahi mayúsculas, kenduko. Euskadiko hiriburua, Gasteiz da. Eta hemen badaukagu, zein den ondo dagoen emaitza, izango da hori, baina gehitu alditugu alternatiba batzuk. Adibidez, ortografia kontutan hartzen ez badugu, behar bada onartu aldugu hau baita ere. Eta onartu aldugu baita ere beste hau. Aukera hori dago jarrita hor, erantzun posible bat baino gehiago dagoenean, edo guk onartu nahi baditugu, adibidez, ortografia akatsak edo. Badago eginda, guardar. 3 galdera ditugu. Egingo dugu beste bat, eta hori izango da, inkesta. Eta inkesta bat da hori, pizka bat, sondeatzeko gai bati buruz haien iritzia. Hemen jarriko diogu, gustatu zaizu gaia, eta haien jarriko dute adibidez. Gutxi, nahiko, asko. Azken finean, erabiliko dugu hori, inkesta bat bezala. Gordeko dugu, hemen jarri aldiogu permitir selección múltiple, baina normalean ez dugu jarriko, inkesta batean. Nahi baduzue, behar bada bai. Guardar, eta
bakarrik falta zaigu galdera mota bat. Eta da, abierto. Vale. Zein zalantzak dituzu. Vale? Hau izango da galdera ireki bat, eta hemen ikasleak idatziko du, nahi duenak. Vale? Guztietan, ez dugu ikusi, guztietan badaukago hemen, denbora mugatzeko erantzun hori emateko. Hau zabala denez, eta idatzi behar duenez, emango diogu denbora gehiago. Vale? 3 minutu. Galdera bakoitza eginda dagoenean, beti daukago aukera berriro editatzeko, behitu hemen eman diogu 30 segundu hau egiteko, nahi badugu, eman diogu beste tarte bat. Baina beti daukago aukera editatzeko eta zehozer aldatzeko galdera horretan. Bale, amaituri dagoenean egingo dugu terminar. Eta hemen beteko dugu, nahi badugu jarriko diogu irudi bat, edo argazki bat, jarri aldugu esteka batekin edo ordenagailutik hartuta, aukeratuko dugu hizkuntza, eta hemen dago baske, euskera, eta maila. Maila pizka bat hemen hartuko dugu aboleo edo. Eta publika edo pribatua. Jarriko dugu, txiko dugu publika eta guardar. Badaukagu eginda. Orduan egingo duguna orain izango da, gela batean txertatu. Egingo dugu asignartarea, eta hemen jarri aldugu muga bat amaitzeko edo mugari gabekoa, aldatu ditugu, zein bat aldiz egin alduen, sin límites, behin edo bitar edo har, mostrar respuestas durante la actividad, normalean bai, ikasleak ikusteko nola doan, mostrar respuestas durante la actividad, baitare, normalean bai. Eta hemen, konfigurazio honetan, normalean ez dugu ez aldatuko. Zuzen orduan, jarriko dugu gela batean, hartuko dugu gela hori, froga jesuit adibidez, egin aldugu gestionar klases, eta beste bat bilatu, froga jesuit, edo actualizar klases desde Classroom, eta hor, joan algara momentu batean, beste kontu batetara. Normalean hau ez dugu egingo. Egingo duguna izango da, mantendu zein geletan geunden. Orduan, asignatuko dugu, froga jesuit gelan, eta orduan egingo dugu siguiente. Badago, eta hemen jartzen digu ez ahaztu asignar edo, asignatuko dugu, eta galdetegia badago bidalitaia Classroom gelara. Nik hemen daukat kontu bat, ikasle 0 bat, kontua, eta hori dago gela horretan sartuta, ikasle hori. Orduan baldin bagoaz bere lanera, bitu, hor agertu zaioa galdetegia. Eta hor dauka Quiziz lana. Sakatzen badu ikasleak Quiziz lanean, eta egiten badu bertarea, badauka aukera ikusteko mobil batekin baldin badago, badauka link bat, eta ordenagailuan baldin badago, beste link bat. Kasu honetan egingo dugu link honekin. Eskatzen dio kontua baita ere ikasleari, eta eskatzen dio baita ere baimena emateko kontu horretan. Sartuko da, eta orduan jarriko du izena, hau da, bere izena Classroomen, jarri nion izena, baina aldatu aldu eta jarri beste bat, baina, egingo dugu, empezar kuestionario. Eta hemen, zuzen, hasiko da. Zure izena da ikasle 0 bat, hori da daukana Classroom gelan, eta empezar. Hemen esaten dio, fetxa limitez da zer, beste ikasleak itxaroten edo beste jokalariak, baina hau planteatu dugu banan egiteko, lan bat moduan, banaka, eta orduan, hasiko da. Eta hemen hasiko da egiten galdetegia, erantzunak ematen, eta sakatu, enviar, galdera bakoitzean, amaitzean. Beti emango dio zeo zer galdera artean, ondo baldin badago edo, motibatzeko pizka bat,
eta puntuazioa, daukan puntuazioa. Vale, hemen berriro, beste galdera bat, eta horrela joango da betetzen galdetegia. Venga, aukeratu edo zeinean. Venga, bi egingo dugu bat txarto. Venga, jarriko dugu oso gutxi. Eta uste dut azkenengo galdera izango dela. Vale, uste dut amaitu egin duela, ez beste bat gelditzen zaio. Venga, bi berdin lau. Eta orain bai, amaitu du. Vale? Jolastu galdu berriro edo beste egutegi bat bilatu. Beste galdetegi bat. Baina ni bueltatuko naiz orain ona, kargatuko dut horria berriro badaezpada, eta ikusiko ditu ja txostenak. Orain baldimanoa txostenetara, hemen dago galdetegia, eginda dauka bakarra, eta hemen badauka ja ikasle bat nola egin duen, ariketa guztiak, eta zer egin duen. Sakatzen badut hemen noski ikasle gehiago egongo balira, agertuko ziren hemen. Baldimanoa galderaz galdera, ikusi aldut nola erantzun duen galdera bakotxean ikasle horrek. Eta, joaten banaiz laburpenera, berdin ikusiko ditut ikasle guztien puntuazioak galdera bakotxean. Orduan, txosten nahiko majua ematen digu, eta nahiko ondo kontrolatu aldugu ikasle bakotxaren hori lana.